Tira, ondo jaso, ondo jaso izango, tiratzera, euna zingeli. Vale. Arriaren lanak amaitu, Zelai Gerriko agentzen. Eta Eskibalizi, eman barrio hasiera, hemen dira. Javier Rotena eta Candido Mendizábal. Más suave. Arriaren lanak amaituta agurrarekin. Ordo aizkor hartuta. Eta esate diona, egi. Ordoa, agurrarekin amaitu du. Horren asaia izango du. Kirolaria. Sei oinez. Hartu horra, sei oinez. Lasai. Sei. Puta piedra. Gabi, corre. Ven. Hostia, harrik ematzen dut. Txikitxu. Nik uste dut, harrik Kriston baliz eman diala. Nik gaur goizen esaten nuen, bueno, giro naziola eta baina lehenengo momentutik zarditan hasi naiz, bero, eta nire idea zan harrik txukun jasotzea. Nahikoa txukun jasoen dut, baina Kriston baliz eman dit. Normala da mesela. Lehenengo gizonak haundik zian, haundik segiko du izaten, eta zerbait jati da marka horiek hor, baina ni harro naho, behien tarten hor lan hau bukatzea bakarrik, 83 kilokin haundi edala usteet, eta bueno, jendea eskarrik asko, animo batik, zati hor eukidetuna bat buruk ez diara asko launtzen, baina bueno, danon arten animo diazu eta lana buka bintut, eskarrik asko.